Baigorriko eliza lepo, mukuru bete da Irulegiko irratiaren 54. urtemugaren karietara, Erramun Martikorenari egin dioten omenaldia bertatik bertara ikusi eta entzuteko. Euskal kantugintza eta euskal irratigintza nahi ala ez, elgarri lotiak dira, elgar osatzen dute, eta hemen basena barren badugu euskal kantugintzan referente handi bat, Erramun duguna, eta kanpaina urte oroz egiten dugu irratien alde, eta kanpaina denboran entzatzen gira gure kulturaldia antolatzen, eta hor eginen, antzerkia egin dugu, kantuaren inguruan ere zeite montatu behar dugu, eta Erramon ere astapenetik hor baitugu kan irratien inguruan, bai denboran emankizun batzutan parte hartzen zuen kantuari buruzko saioetan, eta beti irratien aldeko kantaldietan, eta beti onduan ukan dugu. Behar bat merezi zuela, bere errepertorioa hartzea, eta kantari lagunek ilan errepertorio hori jogatzea, eta inogazte biskatea. Ni urte pare bat lehenago nintzen, hola ibiltzen eskualerri guzian, eta eta irratia hasi zen handik 2 urtera. Uste dut 80an, bai. Eta lagun handana bildu dira bideo hori goratzeko Baigorrin. Besteak beste, Aire Aizpak, Mikel Marquez, Niko Etxart, Pantsoa eta Peio eta Aine Dualde. Unkigarria, 82 urteko artzain kantariarentzat. Biziki. Plazer egiten du eta aspaldi danik ezagutzen ditudan lagunak eta hori eta herrian berean eta unkigarria da, unkigarria. Eta beharrezkoa lagun horientzat bertan egotea. Irratiarentzat eta Erramoni nola ez, zor diogu, nonbait, denek ere. Kantagintzan eta kulturan parte baten zati bat da. Beraz, ezin dugu ezetz esan horako gomita bati. Eta beharrezkoa ere, Irulegiko irratiek euskararen alde egin duten ekarpena lehen lerroan eman eta eskertzea. Ez baliz eskuali irratirik izan, eskasa izanen zen. Familia etxean hitzetan entzuten dira Irulegiko irratia edo gure irratia. Eta zaila da irrati horientzat frantsesaren eragina handia da edo telebista edo irratiekin. Beraz, lan edera egiten dute irrati horiek eta gero lotua dira jendearen biziari beste horbiltasuna. Bai, eta euskal gintzari ikuste laguntza handiak egin dutela. Euskara agotza zena toki gehienetan, eta ez pentsa bakarrik hirietan, baizik eta erritikitan eta beste, eguneko hizkuntza bihurtu dela. Horreztu ezan nahi euskara salbu denik, batez ere, eta ez da bat ere hori, baina, bintzat, beragietan berriz hartu da, eta horrek lan handia egin dute alde hortatik irratiek bai. Lotsa zen jendea eskoraz mintzatzeko. Beraz ikustea eskualkantua, irratiak eta lotsa hortatik ateratzen gira eta ikusten dugu gure mintzaira beste edozoin mintzairaren parekoa dela. Eta ez du mintzaira batek gaintasuna hartu behar. Denak berdinak gira. Hori zaila da urrektaraztea bai Paris eta Madrileri. Ikusentzuleok guri gozarazi diguna bezain beste plazer emango dizuen esperantzan, kanta honekin doakizue gure gaurko agurra. Plazer baduzue, bihar arte.